Arratsaldeon guztioi, egunero bezala, elkarrizketaren tartea irekiko dugu hemen Hamaika Telebistan, eta matrikulazio kanpainan murgilduta gauden enean, gaurkoan gure gonbidatu Koldo Tellitu da. Koldo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Aipatu bezala, matrikulazio kanpaina abian da, eta bertan Euskal Herriko ikastolek ere, intzidentzia, eta euren eragingunea ere handitu nahi dute. Bai, gainera aurtengoa jaiotze eta saberakadara potente baten barruan murgiltzen da, beraz, aurtengoa dinot oso nahiko komplikatua izango da, baina bueno, gu beti bezala gure ezaugarriak hor mai gainean edo gizarteratzen ari gara, hau da, proiektu euskalduna garela, herritarra, eraldatzailea, eta eredu propio bat dugula. Autopedagogiko bat egin genuen orain dela urteak, eta horrekin aurrera egiten ari gara. Autopedagogiko horren oinarri nagusia zentu da, euskal kurrikuluna eta kompetentzian oinarrituta dago, integrazio pedagogiaren bitartez, eta euskaran ardaztutako eleanezteosorekin batera. Hori, gelaratzeko eta garatzeko gure ikasmaterialak propioa sortzen ditugu, bereziki azken aldian eki proiektuaren bitartez, ikaselkarri editorialen bitartez, elkarrekin batera dugun horrekin, eta, hori da gure, ezaugarri nagusia esango nuke, ez da, horren bitartez, lortzen duguna da, nahi duguna da gure ikasleak ikastolatik alde egiten dutenean, mundura atzerean direnean, kompetenteak izatea eta bizitzan sortzen diren arazo guztiei erantzunak izatea. Gainera, egunotan, gurasoek zentroak ikastolak bertatik bertara ezagutzeko aukera daukate, ate irekien kanpainarekin, eta bestelako euskarrien bitartez. Bai, estrategia desberdinak daude, kaso batzutan egiten da ate irekien planteamentoa, pizkat multzoka ezagutzeko proiektua, baina beste ikastola batzuk egiten dutena da elkarrizketa pertsonalizatuen bitartez. Ikastola bakoitza aurretan askatu zen osoa du eta bere estrategia erabakitzen du, eta guretzat garrantzitsua da pizkat bertatik ezagutzea proiektua. Kaso honetan, gainera, komentatzen, gure espazioak ere eraldatzen ari gara, askotan esaten dugu hezkuntza eraldatzen ari bagara, logikoki espazioak horren mesedera ipini behar dira, eta guretzat importantea da gurasoek ere ikustea aldaketa horiek zelakoak diren, eta beraiek ere ikustea in situ aldaketa horiek. Euskalduntzen duen eredu propioa, aipatu dituzu dagoeneko proiektu batzuk, konkretu batzuk, eki proiektua, ikaselkarren baitakoa. Euskalduntzen duen eredu propioa, aipatzen ari zara ere, espazioak egokitzen ari zaretela. Zehazki edo ereduei dagokionez zertan datza batetik eki proiektua eta espazioen eraldaketa ere nola gauzatzen ari da? Esan dakoa, azkenean gu gure ikasleak, lehen esan dudan bezala, kompetentiak izatea nahi dugu, ezta? Eta horretarako, bere ganatu behar dute kompetentzia nagusiak, ikasten ikasi, elkarrekin lanean ikasi, komunikatzen ikasi, egiten eta ekiten ikasi, eta guzti hori zertarako, munduratzen direnean, eduki behar dute erreminta batzuk, sortzen diren arazoi edo eguneroko egoerari erantzun bat egiteko. Orduan, gure elemento nagusia hori da. Lehen esan dugu, eraldatzen ari garela hezkuntza eta horretarako euskal kurrikuluna eta kompetentziak. Horren bitartez ikasleak bere garatzen dituzte edukiak. Eta gero, kompetenteak izan da eduki horiek martxan ipintzen dute bere egunerokotasunean. Eta espazioena, gaur egun ikastola batera bazoaz eta bereziki adin txikietan, aldaketa izugarria ikusiko duzu, hormak ja ez daudelako, espazioa zabalak bultzatzen ari garelako, azken aldian inkluso beste maila batzuetan ere, pentsatzen dugulako hori umearen konfidantzarako egokia dela. Beraz, eraldaketa kaso bi horretan, eta normalean erantzun oso positiboa izaten ari da, eta egia dana da, beste ikastetxetan ere, nik uste dut, orokorrean hezkuntza mundua kontrolatzen ari gara, horretara joan behar garela. Bai, eredu propio horren bereizgarri nagusienetako bat, nagusiena ez bada, euskalduntzen duen eredua eta kompetentzian eta euskararen erabilera eta erabilera maila ona bermatzen duen eredua. Bai, eta egia esan da, aitortu behar duguna da, kezka handia dugula azken aldian, orokorrean ikusten dugulako ez bakarrik gure kasuan, baizik eta gure hezkuntza munduan, azkenengo ebolako eta diagnostikoetan, euskarazko emaitzak oso eskazak izan direla. Eta aipatu duzu erabilera, baina erabileraria gehituko nioke ezagutza. Horretan ere atzera goaz,
gu ja bizpahiru aldiz edo gehiago alarma gorria ipini dugu, esaten ari gara daukagune planteamentuarekin ez goazela inora, oso garbi daukagu hizkuntza ereduak desagertu behar direla eta murgiltze eredu orokor bat ezarri behar dela. Eta hori ez badugu egiten oso komplikatua da. Eta gu konkretuki ikastolek plan bereziak, bereziki azken aldian atxikimentua bultzatzeko plan bereziak aurrera eramaten ari gara, eta Mondragon Unibertsitatearekin batera aztertzen ari gara, zergatik gertatzen ari den, nola emon dezakegun buelta guzti horri. Egia esan da, euskararekin kezka handia daukagu. Nik uste du momentu baten orokorrean ikastolek eta nik eseko nuko eskaintza mundu osoa pentsaten genuela gure ikasleen euskara salbatuta zegoela kakotzen artean, baina ikusten ari garena hori ez dela horrela, eta euskararen arrobi nagusia, izan daitekena hezkuntzatik datorrena, arrisku larrian dagoela, eta guk erabiltzen ari garen ideia da, epe motzean, hau ez bada aldatzen, 30 urte atzera egin dezakegula arlo honetan. Beraz, egoera larria, eta ikastolek orokorrean guztiek neurriak hartzen ari dira egoera honi buelta emoteko. Kezkatuta gaude, bai. Zeintzu dira mehatzu nagusiak? Nik uste dut badagoela, alde batetik kulturatik, ikusten dugu gure gazten kultura kontsumoak aldatu direla izugarri, hor badago smartphoneak nire elemento klabe bat dela, eta horretan, gure kultura eskaintza kulturaren munduan urtanta bat da. Nik uste dut hori, horrei ere buelta emon behar dugu, nik azpimarratuko nuke aurten komiki gintzak egin duen apostu izugarria, baina, hemendik itxira ere zinemagintzan daukagu lur eta met, hor lan izugarri bat egin behar da, hori alde batetik. Nik uste dut bigarren aldetik ere giroa euskararen inguruan dagoen giroa batzer egin duela. Eta gaur egunerokotasunean ikusten ari garen eztabaidak, nik uste dut horren adierazle nabarmena da. Eta gero, zer esanik ez, azken aldian, atzerritik datorzen ikasleen kopurua oso handia izan da, kontutan izan behar dugu, etortzen diren euskara ez dakitela, beraz euskalduntzea, ikasle hauek euskalduntzea askoz ere zailagoa da. Horan, batzen ari dira faktore bat baino gehiago, eta guztiak batera, eragina, atzerakada honen arrazoi nagusia dira. Orduan, nik uste dut erantzunak eman behar direla arlo ezberdinetan, eta gainera, atzerriko ikasleen kontu horretan, kontutan izan da, segregazio elemento bat izaten dela linguistikoa, eta hori ere horrekin kontuz ibili behar gara. Guk askotan salatu dugu nola esate baterako Araban orain dela gitzira arte eskolatze batzordeak ikasle hauek berezikia eta bere dura biratu dituztela. Orduan, horreri kontuz ibili behar gara, eta esatea, mehatxua handia daukagu, eta horreri buelta emoteko alde batetik behar dugu esfuerzo bat ikastetxen aldetik, baina era berean ere guzti hori aurrera eramateko dirua behar da, eta Jaurlaritzaren aldetik apostu sakon bat egin behar da. Bai, berehala helduko diogu integrazioaren gaiari, baina aipatzen ari zarenaren ildotik, azkenean hau ez da, soilik guraso edo familiaren esku edo bere autu edo eremu intimoan pribatuan ez, hizkuntza bat edo beste hautatzearen esku soilik, naiz eta lagundu dezakeen, evidenteki, ez dago soilik ikastolen elkartearen esku, ez dago inkluso soilik hezkuntza sistemaren esku, eta aipatu duzunaren hildotik behar ditu sinergia ugari eta luzerako hausnarketa bat, aurreko astean entzuten genion irrati publikoan, adiez Libe Mimentzari esanez, garena baino txikiagoak bilakatzen ari garela, ez? Eta azkenean, arnaz luzeko hausnarketarekin, arnazketa beharko du euskarak, baina nolabait neurri zehatzak hartu beharko dituzte instituzioek ere. Bai, ia erantzun osoa egin duzu zeu, bat datorretan duzunarekin, bai, hau frente asko ditu eta guztion aldetik aurre egin behar diogu. Aipatu duzu elemento bat, nik azpimarratuko nukena. Familiako kontua ere bada, eta horra azpimarratuko dut datu bat. Azkenengo ebaluazio diagnostikoan ikusi duguna da, besteak beste ikaslei galdetzen zaie zein dan bere etxeen hizkuntza, eta euskeraren berakada izugarria da, izugarria. Gitzi gora bera, 100 puntu galdu dira, 20 puntu galdu dira oso epe motzean. Horrek zer zen nahi da, hori ere, giro orokor hori ere, etxeetara heldu dela. Eta ni uste hori elemento oso dramatikoa dela. Niretzat, euskalduntze esparru nagusia normalean ikastetxea da, eta bigarrena da familia.
Eta bigarrena ere, berantza badijoa, kontuz, segero ja besteak badakigu zailtasun gehiago daudela. Baina bat nator zurekin. Hau behar du instituzioen aldetik, gaur egun daukagu zen ratioekin, eta daukagun zenbait elementoekin, aurrera eramatea euskalduntze prozeso sakon bat oso zaila da. Ni uste hor instituzioen aldetik apostu askoz ere zagokonago bat egon behar dela, eta ez esan dakoa, hizkuntza eredua desagertu behar dira, guretzat arazo larri bat dira, eta bestetik, murgiltze eredua ezarri behar da leku guztietan, hori frogatuta dago. Eta horrekin batera, ikastetxe guztiak ikuste bere euskaraz normalizatzeko plana, 11 neurri egon behar dira hor, behintzat hezkuntzan lan hori egiteko. Ni askotan esaten duana, galdetzen diatenean, beste faktore batzuen eraginan esaten du, bai. Ados, baina ni gaur egun hezkuntza munduko pertsona bat naiz, eta gure ardura ez dut kendu nahi. Hora, ni esaten dudana da, ikastetxeak eta hezkuntza mundua asko daukago egiteko, gero egia dana da. Kulturari ikuspegitik, eta horretan ere nik uste ikastetxeak egin dezakegu, zer irakurtzen dute gure ikasleak, eta zenbait kontuk ere bere garrantzia dute. Eta, logikoki instituzioei esan behar diogu horrela jarraitzen badugu, benetan arazo larria dagoela. Eta egia da, guretzat, oso bitxia da, ebaluazioa diagnostikoan agertu diren emaitzak, ez dutela sortu inungo ez dakinik. Eta egia da oso larriak direla, eta neurri asko eta ezberdinak hartu behar dira honei buelta moteko. Arazo integrala da. Eta bigarren erronka bat, demografikoa, birritan aipatu duzu elkarrizketan zehar, 30 urte atzera, hegoaldean ere bizi izan zen errealitatea da, baina berriro ere, gure aurrean daukaguna, bizi baldintzei modu zuzenean eragiten diena, baina krisi demografiko horrek galdera berriak ere eskatzen ditu, eta eskatuko ditu hezkuntzan, ez horiek erratioi daukienean, baizik eta aipatu bezala, etorkizunean Euskal Herritar gutxiago jaiotzen ari dira, hortaz gutxiago egongo dira eskoletan urrengo 15 urteetan, eta horren aurrean ere bada zer egin, horrei lotzen da, etorkinen kopuruak gora egingo duela, eta aipatu bezala integrazioa versus segregazioa. Bai, hor dago erronka bat, ni dato bat emoteko, ez bada gehiagi aldatzen, aurten erkidegoan jaioko dira 15.000 ume inguru. 37, 38an, pasadan mendeko 37 gitxi gora bera, kopuru hori jaio zen, dinot, idea bat egiteko. Guda zibilaren garaian, garaiko zifrak dira. Orduan bai, badaukagu arazo bat, ez da, ni jaiotxet tasaren beraka ditzen diote, gero, oskotan aipatzen denean, demografia arazoa, batzuk esan dut, agian ez dugu behar hainbeste jaiotxet. Pero piramidea behintzat irauli egiten da. Ados, eta bai, egia zan da, gero, hori, atzerritik datorren kopurua gero handiagoa izan da, eta berton jaiotzen direna, hor daukagu, errealitate berri bat, eta horreri aurre egin behar diogu, anitzagoa dena, baina euskalduntze prozesuaren aldetik eta euskal kulturaren ikuspegitik, asko zer konplexuagoa. Orain dela 10-15 urte genuen argazkia beste motakoa zen, eta zailtasunak eduki dugu euskalduntze prozesua eta euskal kultura pizkate ikasleik barrenatzeko arazoak izan ditugu, orain argazki honekin, esan dakoa. Edo esfuerzo berezi bat egiten dugu, edo benetan, arazo bate, larri baten hau da. Guk oso garbi daukagu, eta agian oso simplea da esango duana, baina ratioen berakada, etorri behar da, ez da posible, bestela, dinote, matrikulazio kanpaina hau eta gero, agian ikusten duguna da, hainbat ikastetxe itxi behar direla, umeak ez dituztelako. Horrez dezu, eta gela batzuk desagertzen direla, dezu, alta azkenean hezkuntzan dagoen inbertsioa bera egingo duela, beraz. Pedagogikoki danok dakigu neurri egokia dela. Eta gaur egun dauden ikastetxeak lasaiago bizitzeko neurri egokia da. Beraz, dirua egongo da. Horan, gure ustez hori ezinbesteko neurri bat izan behar da. Baina bai, jaiotze tasaren berakada, gizartean erabatera bizitzen da, baina gururekotasunen ikastetxe guztietan, ikastola publika, kristau eskola izan, oso era dramatikoan bizi da, bereziki zure ikastetxea badago, jaiotze tasa horren berakadan berezia duen tokietan, eta gertatzen ari da eskualde jakin batzuetan oso handia. Integrazioari dagokionez, aur etorkinei dagokienean, zenolako zifretan mugitzen ari gara azken urteetan, ze hor bai, askundea nabaria da. Bueno, hori oso galdera
Hor oso galdera hona da, ze azken aldian guk ere esaten ari garena, daramagu 2 urte datu ofizial barik. Nik ez dakit zergatik hau bihurtu da, ez dakitik izkutatu behar den elemento bat, gu gure datuen arabera eta mendiketan jasotzen dugunaren arabera, momentu honetan ia 10.000 inguru kurtzoka hortan mugitzen ari gara. Baina ez da, botatzen du zifra hau, gitxi gora bera, horrela izango delako. Baina argi ez daukagu, beraz ja kopuru nahiko handiak dira, esaten dute horrela jarraituko duela urte batzuetan, eta egia dena da, zorionez guk ere esaten ari garena, ikasle hauek bideratzen ari dira, era askoz ere orakatu baten, eskolatze batzorden lana hobetu egin da, bereziki Bizkaian nik uste dut kasu honetan adibidirik egokiena dela, Gipuzkoan ez hainbeste eta Araban ia ezer, horretan ere kuriosoki Jaurlaritzaren jarrera ezberdina da lurralde batzuen arabera, baina Bizkaian nik uste dut azpimarratu behar da, eta azpimarratuko nuke Bilbon gaudela, Bilbon bereziki oso era orekatuan egiten ari dela, eta horren ondorioa zein izan da, zenbait ikastolak orain dela gitxi arte oso kopuru txikia izan dutena, baina gaur egun daukatela kopuru desente eta handi bat, eta nik uste hori dela bidea. Baina ere esan behar duguna da, neurri horiek indarrean ipintzen ari dira, baina emaitzak egoteko 2 urte pasatu beharko dira. Egunetik egunera, zegoen desoreka horreri buelta emoteko, pasa behar dira urte batzuk, ezin dira batean guzteri, baina bide horretan gaude bereziki Bizkaian eta nik azpimarratuko nuke Bilbon. Eta guk askotan esaten duguna Jaurlaritzari, Araban eta Gipuzkoan ere hori egin daiteke. Bilbon posible bada. Guk adibide bat beti ipintzen dugu, Bilbon daukago ikastola bat, kurtso hasieratik beteta dagoena, eta da gehien jasotzen duen ikasturtean zehar. Beraz, aitzaki hori ez dago. Benetan, badakizu ikastetxe bakoitzak, bakoitzean, bi ume, beste bi ikasleen aukera eduki behar duela. Eta horren bitartez, esate baterako ikastola hori, momentu honetan, daukozen kopuruak, iaia Bizkai osoan atzerriko ikasle kopuru handiena duena bera da. Zentzu horretan, aipatzen ari zaren hausnarketen hildotik, batetik, eta etorkizunera begira, posible izan da, batetik Euskaldunak norbait erlasatu izana, hau da, 40 urte atzera, Euskararen desagerpenaren mamua norbait mai gainean zegoen, egoera askoz delikatuagoa zifrei erreparatzen baldin bagenien, eta ziurrenik, azkeneko urtetan, jendartearen baitan, Euskararen ezagutza gora doa, egoera desberdina da, instituzionalki berme batzuk egon dira, eta nolabait hori iritzi publikoaren baitan estandarizatu egin da. Bigarrena, seme alabek Euskara jakingo dute, ikastoletara doazen inean, edo eskolara doazen inean, eta jakingo dute. Gero, kalidadearen inguruan, ez, aipatu dugu. Eta hirugarrena da, ari gara etorkinen inguruan hitz egiten, hor hainbat faktore gurutzatzen dira, bata ere da ahalmen ekonomikoarena, bestea da gerturatzearena, mundu berri batetara, ez, batzuk bakite gaztelera, ama hizkuntza dutelako, baina beste batzuk gaztelera ere barneratu behar dute, eta hor, lehen aipatu gunaren hildotik, interbentzio publikoa, ezinbestekoa izango da, zuk aipatuzun hori, ez? Oreka hori mantendu, eta baita ere, nolabait, ateak zabaltzeko, ez? Nolabait, ez dakit nola esan, botoia sakatzen laguntzeko, hau da, eskaintza hau dago, honek bermatuko die, zure seme alabei, euskaraz aritzea, euskara bereganatzea, eta nolabait, integraziorako ezinbesteko tresna dela, edo behintzat aukera paregabea dela, ez? Eta hor, instituzioen bulkada ere behar dela. Gu euskaraz eta euskal kulturatik integratu behar direla ona datoz ere ikasleak oso argi darkagu, ezta? Egia dena da, oraindik ere nik uste dut esperimentatu behar dugula nola egin hori, ezta? Nola egin hori era egoki batean, ezta? Guk oso argi daukagu hizkuntzaren ikuspegitik, ikasle hauek lehenengo egunetik gelara joatea, bagian errore bat dela, eta horregatik lantzen ari gara proiektu bat, nun egiten duguna da, gelara joan aurretik, hizkuntza ikastea, ez da, hori elemento klabe bat da. Baina egia dena da gero zuk aipatu duzuna, erlajazio orokor bat egon dela,
mezu baikorregiak nire ustez ere egon direla instituzioen aldetik, eta gaur eguneko zifrak eta datuak ez doaz bat. Ni ere ez naiz mezu apokaliptikoen aldekoa, beraz, oreka bat topa behar dugu, baina gaur egun etengabe izaten ari naizena, azkenezko ebaluazio diagnostikoan emaitzak ikusita, apokaliptikoa izateko badaude elementuak, ez da, gauza bat izateko. Hor, ebaluazio diagnostikoan, horren emaitza daude B maila hartaina eta goi maila. B mailan euskeran 153 dago. Eta orain dela 10 urte 153, 20 puntu bera egin dugu 10 urtetan. Egia da, kezkatzekoa da, eta horregatik esaten dugu, erabilera kontuz, ezagutza ere momentu honetan ez dago. Orduan, erlajazio bat ere egon dela gizartaren aldetik, ez daukat inongo zalantzarik. Orduan, estrategia ezberdinak aurrera eraman dugu, eta esan dakoa. Kanpotik datozenak ez dute ezagutzen euskera, ez dute ezagutzen gure kultura, ez dute ezagutzen gure hezkuntza sistema, eta hor lan handia egin behar da. Eta nahi badugu ondo egin, horretan bai, dizke dirua behar da. Linote, geratzen da oso horrea, baina niretzat horrela da, eta postu hori herria postu bat da, eta herria postu horretan alde batetik behar da hezkuntza eragileen borondatean, nik uste dut hori nabarmen dagoela, eta gero beste alde batetik instituzioen laguntza, bestela hori oso komplikatua da. Eta egia dana da, esan dakoa, amengo gero eta gitxea dago, eta gero eta gehiago datoz, orekak aldatzen ari dira, eta momentu honetan, errealitate horri aurre egin behar dugu. Eta kontutan izan, askotan ez den esaten kontu bat. Orain dela 3 urte etortzen zirenak, 2000-2005 ziren kurtzuan zehar. Eta orain 10.000 joan. Osea, dinot ere, aldaketa izugarria izan dela, eta nik uste hori ere bereganatu behar dugu guztio. Eta agian aurreko egorari aurre egiteko zeuden neurriak, igual egokiak ziren, baina gaur egun egora guztiz aldatu du, eta aurrekontuetara bazoaz, horretarako dagoen dirua ez da aldatu 5 urtetan. Eta kopurua bider bost egin du, hori ere kontutan izan, berda. Orain dela 2 urte Jaurlaritzak aurkeztu zuen neurri batzuk, neurri batzu horiek etorri ziren aurrekontu barik, eta oso ondo dago, eta irakasleen borondatea horregongo da, eta ikastetxeena ere, baina heltzen zaren puntura, eta ni ustez beharrezkoa da horretan, neurri bereziak egitea. Zer nolako harremana duzue, batetik Jaurlaritzarekin, eta bestetik bestelako eragileekin, ari naiz eskola publikoari buruz, Kristau eskola, Lisbarrutiko eskolak. Zer nolako harreman horietan, baldin badaude, hausnarketa hauek partekatze dituzue, kezkak orokortua dira, esperimentazio, sentsazio hori nolabait ere partekatua da, edo zenolako hezkuntza komunitatearen baita zenolako harremana daude eta zenolako kezkak? Jaurlaritzarekin ditugun harremanak onak dira. Egia esan da, momentu honetan lege proiektuaren zain gaudela, eta hori ere izango da elemento klabe bat harreman horietan, argi dago. Orduan, nik uste dut hori, baina harremanak onak dira. Egia esan da, gaur egun dagoen zailburua dara maia 8 urte, eta ni 8 urte ere honaiz, beraz azkenean harremanak onak dira, eta elkarlanerako goga beti egon dira, eta horrela egin dugu. Egia esan da orain emaitza aztertu behar da, eta emaitza aztertzerakoan, hor ere, agian harremanak agian ez dira amendik horrea inonak edo agian hobeagoak dira, ez da. Eta hezkuntza eragileekin ikusten askotan, badaukagu elemento bat, eta nik uste gizarte hori ulertu behar duela. Jaiotze eta berakaren ondorioz, matrikulazio garaia oso gogorra da. Eta danok esan dezakegu, guztiok euskal hezkuntza aurrera ateratzeko alde gaude, hau egiteko, beste egiteko, baina eske amendik, aste honetan ikastetxe askoren bizitza jokoan dago. Eta hori oso gogorra da. Eta hori ez du erresten ezer harreman horiek, ez da. Badagozik, herri batzuk nun jaiotzen kopurua erdira jaitsi dena. Hori izugarri, eta gehiago, Eta hori nola kudeatzen den oso komplikatu da. Baina nik azpimarratuko nukena esan, diagnosian beti adostasun handia daukagula. Ni orain dela gitxi irratian eta gongarenean, diagnostikoan nahiko adostasuna daukagu. Gero, ezberdintasuna da, egoerari aurre egiteko nola ikusten dugu. Gure planteamentu daukagu eta batzuetan ez dator bat, ez Kristau eskolekin, ez hezkuntza publiko. Baina diagnosian bai. Eta nik esango nuke esate baterako lehen aipatu da neurri potente bat, hau da, ratioen jaitsieran hor danok ados gaude. Ni uste dut euskararen egoera danok ikusten ari garela. Ordan
orokorrean eta hezkuntzataz ari garenean normalean harremanak oso onak dira. Eta arlo pertsonalean oso onak dira, hortan zer esanik ez. Inkluso batzuetan sareetan edo pentsa daiteke edo irratiko foroetan, eman daiteke hori, baina gero elkar gaudenean oso gustora egoten gara. Ni esaterako Estelaseko Aitoz Idigorazekin, emoten du sareetan oso gustora, baina gero egoten garenean oso gustora eta oso egoten gara. Eta oso gustora hezkuntzataz eztabaidatzen, azken finean esandakoa. Ni uste diagnosian orokorrean ados gaude. Eta gauza batzuk ikusten ditugu. Guk esaten dugunean, Arabako eskolatze batzordeen bideratze hori era desarekatuan egoten dela, ados gaude, danok ikusten dugu. Horri nola buelta emon, hor egon daitezke ezberdintasuna. Baina nik uste dut, behar dugula espazio lasaiago bat, eta momentu honetan hor dago koska. Jaiotzetaz ez digu batere laguntzen, egoera politikoa ez digu batere laguntzen, eta nik uste dut esfuerzo berezi bat egin behar dugula danok, ulertzeko itxasontzi berdinean gaudela, hau da, euskal hezkuntzaren itxasontzia. Eta orduan, gauza batzuetan, agian batzuk zeditu behar dugu alde batean, beste batzuk beste batean, ze bestela akordioak oso komplikatuak izango dira. Marra gorri gitxi ipini behar dugu hezkuntza eragileok, ze bestela oso zaila izango da aurrera eramatea. Eta hezkuntza sistema propio bat nik uste ia guztiok aldarrikatzen dugula. Nola izango den hori? Hortan badago eztabaida. Nola ulertzen dugu publikotasuna? Era ezberdinean, baina, horretan sakonduz, agian egon daiteke, elkar punto bat nun danok posik ez, baina ondo. Espazio lasaiagoak aipatu dituzu, lehen ere naharmen duzu, ez duzula nahi inondik inora mezu apokaliptiko bat mahai gaineratu, eta espazio edo lasaiago edo arnazuzeko hausnarketa horiek biltzeko murgildu da ikastolen elkartea bera, etorkizunera behirako hausnarketa baten. Zertan datza, gaztera ezetan den moduan, bizteme despazio que tengo prisa. Bai, guke hori egingo dugu. Pentsatu dugu, daramagu gure azken ikastole mugimenduaren azkenengo biltzarra, batzarra, orain dela 10 urte izan zen. Orduan, bada garaia pizkat gelditzeko eta horren inguruan hausnarketa bat egiteko. Eta lehenengo fase honetan egingo duguna da ikastolei galdetu zein dan beraientzat urrengo 10 urtetan ikastolik dituzten erronka nagusiak. Eta horren arabera antolatuko dugu gure batzarra. Gitzi gora bera somatu dezakegu zeintzuk izan daitezke, baina nahi duguna da ikastolek esatea, hau. Eta horretan, nik uste dut erakunde guztiak noiz behinka geldiune bat egin behar dutela, guk pentsatu dugu hau momento, igual egokia ez, ikusita nola dagoen gure hezkuntza mundua, baina ezin gara ibili 20 urtez geldiune hori egin barik, eta honekin hasiko gara, kuriosoki datorren astean, matrikulazio gara jamaitu eta gero, eta joango gara eskualde guztietatik, Euskal Herri osotik, bakoitza bere gara, hegoaldenera batera egingo gu, iparralden beste batera, eta gure erreflexio bat hori aurrera eramatea, eta horretan, egia esan da, agian, hezkuntza sistema, gure herriak behar duen hezkuntza sistema hori eratzeko, agian hortik jasotzen ditugu idei zoragarriak elkarlanean aritzeko beste zenbait eragileekin. Elkarrizketaren amaiera, hasieran bezala, gaurkotasunarekin nolabait itxi egingo dugu. Lehen faktore kulturalei erreparatu diozu, eta sorkuntzari dagokionez, eta euskarriak nolabait ekoizteari dagokionean lurre eta mets izango ditugu. Nortzu dira eta non ikusi ahal izango da? Espero dut zinen askotan. Zerrenda, beste gurean galdetu nuen eta oraindik zerrenda osoa ez dago, eta badirudi azkenengo momentuetan gero eta gehiago nahi dutela hori oso ona da, eta badirudi leku askotan ikusteko aukera egongo dela. Egia esan da iparralden pizka beranduago hasiko da, baina ostiral honetan hegoaldeko zinemetan, ez da trako Iruñan Golem zinemetan egotea lortu dugu, zegoen toki batzuk bereziak eta apostu honekin hasi ginen orain dela 4-5 urte. Apostu sakona izan zen, guk pentsatzen genuen gure herriaren historia gureara azaldu behar zala. Eta, hau da, plasmazio praktiko bat, agian erakargarriena, zinemara,
ordu eta ordu eta 20 minutuko pelikula da, umeentzat bereziki, baina, bueno, ni nagusi bezala ere oso gustora ikusi nuen, eta, bueno, azkenean, bueno, garai hartan atara genuen liburu bat, atara genuen ipuinak, bueno, osatzeko horretan zegoena, orain hau egin dugu, aipatu behar da, Elkar argitaletxearekin, Katxiporreta eta Lotura Filmsekin. Eta gero laguntza, bueno, instituzionaletik azpimarratu behar da, kasu honetan laguntza handiak egon direla, kooperatibaren mundua ere volkatu da, eta egia da, produktu kalitatearen ikuspegitik izugarria dela. Eta gero, bueno, gure historiako pasarte batzuk ezagutzeko zonda. Bereziki, adin bateko entzat, azkenengo zatia, azkenengo epokak agertzen dira, hori agia batzu entzat, bueno, eukiko du bere tiroia. Gonbite horrekin geratzen gara, Koldo Tegitu, eskerrik asko, plazer bat. Bai, nire, eskerrik asko zuei. Eta horatu, Hamaika Telebistan, gurean gaur albistegi zerbitzuetan eta gakoak saioan aktualidadeari heldu ahal izango diozuela, eta nola ez, hamaika.eusen eta Hamaika Telebistaren Twitter, Facebook, Instagram eta YouTubeko profiletan gure partetik besterik ez, gabon pasa!